lehenengoko bombardeu durengo nabe bai. Ze guri arrako ustun uri namagaz. Beste nebagat eta nire. Dator ginien nien bakontirat iso. Dana saltoka ebili biez, dana purtute guen. Haike guen amen nire nebasaragaz, durengo. Da ez pasau etxakia, pasau ino ibez. Ez dute larri. Ze, klaro, gu entera guinien zelan durengo bombardea bien. Da gu kanpuen, etorri zinin. Zabien ezer, da gure lehenguzu baten saun bat, ekarri oskun durengora bere kotxien. Eta gero, urrengoko egunetan zer egin zenuen, no? Zer egin gendut, harineketan errefugiora. Eskuto. Konta bapurla, zer da bai, zer gaitu gote ziren errefugiora? Ziren akasten ziren, kanpaiepe bai, da zan, badatozela txoritxuek. Da, klaro. Eta zer refugiotara jote ziren? Berrion errefugiora. Berrion fabrikie, Bai, antxe behien sartzen ginen. Eta jende asko elkartzen zinetenan, Durangoak asko? Hoxik benetan asko. Danak harineketan ikeket dut da. Eta gero zer egin zenuen? Gero, unginen baserrira. Zer baserri? Diesketxera. Menun daun esenez? Nun daun? Bueno, ixen abaino da, baina San Salvadortik gora, handik aurrera dero, bide bat eguen oinazpaldi jenien asko. Aiartza baino lehentxogo, ezta? Ara gogoratuko dire hobe, zeharepean non ziren danak alkarrekin egon ginen da. Horrek eroro behon dienik ez, ena segon. Eta joan zineten biezketzera horren, ezta? Eta gero handik? Handik hainbeste lekureta. Eta goguendeko zu baten bat horan lekuren bat? Bai, lehenko galdakanon egon ginen, bai. Galdakanon gero Suantzesen egon ginen, bai. Ja Santanderren, ezta? Santanderren. Da gero Suantzesetik, ginen Frantziara.